Ikaragarria izan da finala. Nola Ezkurdia ala Altuna hirugarrena partida austera atera dira. Ekimena hartu duenak asko, sufriarazi dio defentsan aritu behar izan duenari. Tanto zoragarriak ikusi ditugu. Pilotaka da zehatzak, erremate dotoreak. Markagailuan aldeak txikiak une oro. 3 tantokoa izan da zulorik handiena. Lehia gogortu eginda eta erditik aurrera nekeak erasan ditu bi pilotariak. Baina ez dira erori. Hortzak estutu eta lanean segi dute. Ikuskizun handia eman dute bigarren zatian ere. Hitzekin ez dago adierazterik Josebak eta Jokinek pilotazaleen sortu duten zirrara. Lauterdiko txapelketako historian jokatutako final onenetako izan da zalantzarik gabe. Biek merezi zuten, baina batek txapelik gabe gelditu behar. Jokin Altuna 19 eta 16 aurreratu da ezkerrez lortutako gantxoari esker. Ondo bideratuta zuen amezketarrak partida, baina Joseba Ezkurdiaren bolea honek berdinketa ekarri du. 10 aldiz egin dute bat markagailuan. 384 pilotaka da jo dituzte bien artean. Ezkurdia 21 eta 20 aurreratu da. Baina beste bi tanto jokatu behar izan ditu Kaiolan bere 3. txapela lortzeko. Altunari ezkerka da txapara erori zaio. 22 eta 21 final gogoan gerria jokatu dute bi txapeldunek. Ni meintzat frontoien ustu inaiz dena emandet eta esan larri, baina txapelonekin ikeragarri pozik. Oso partiu gorra, oso partiu zaie, eta behar zoriondu. Irabazin du eta zoriondu bestek ez dau.